datuak babesteko jardunbide egokiak. Kaixo, argi dago geroz eta informazio pertsonal gehiago izaten dugula eskuartean, eta horrek onura asko dakartza baina arriskularriak ere bai, erabilera desegokia edo legez kanpokoa egin ezkero. Horregatik, datuak babesteko arauen helburua da, datuak egoki erabiltzea, eta pertsonen eskubideak eta askatasunak zaintzea. Aurreko bideoetan aztertu ditugu datuen babeserako kontzeptuak, printzipioak eta eskubideak. Gaur, oinarrizko informazioa errepasatuko dugu, eta gomendio orokor batzuk emanen dizkizugu, eguneroko lanean aplikatzeko. Ez ahaztu, edozein dela ere zure lanpostua, datuen babesa zuri ere badagokizu. Hasiko gara? Oinarrizko kontzeptuak. Badakizu datu pertsonal bat dela identifikatutako edo identifika daitekeen pertsona fisiko bati buruzko informazio oro. Oroitu datu pertsonalak horien titularrarenak direla. Hau da, norbaiten datuak tratatzen ari garenean datuak pertsona horren jabetza dira. Beti kontuz ibili tratatzen dituzun datuekin, eta are gehiago kategoria berezietako datuak badira, adibidez, jatorri etnikoa, sinesmena edo iritzi politikoak. Zerbitzu bat enkargatuko diozu norbaiti eta horrek datuen tratamendua dakar, ba orduan, kontratu bat edo beste egintza juridiko bat egin behar da, datuak babesteko behar diren klausulak dituena. Eta zure erakundean, garbi duzu adibidez nor den tratamenduaren arduraduna? Badakizu norengana jo zalantzarik izan ezkero? Jakin behar duzu zure unitatean zein figura definitu diren, eta horiekin nola erlazionatzen altzaren, datuak babesteari dagokionez dituzun bete beharrak kudeatzeko. Printzipioak. Datuen tratamendu berri bat proposatu edo egin aurretik, adibidez, izapide edo prozedura batean, ziurtatu hori egiteko almena duzula, bilatu oinarri legitimatzaileak, eta zehaztu zertarako nahi duzun, hau da, zein den helburua. Datu pertsonalak inprimaki bidez edo web bidez biltzen dituzu? Datu horien titularrak garbi du zertarako erabiltzen dituzun? Badaki ea hirugarrenei jakinaraziko zaizkien? Ez ahaztu zure bete beharra dela horren guztiaren berri modu argi eta sinplean ematea. Datu horri horretan eskatzen dituzun datu guztiak ezinbestekoak dira? Izan ere, baliteke datu batzuk berez ez izatea beharrezkoak? Hobeda erabiliko duzuna bakarrik eskatzea. Oroitu datu pertsonalek egokiak, bidezkoak eta behar denera mugatuak izan behar dutela, datu horiek tratatzeko helburuei dagokienez. Informazio pertsonala ikustera sartu urretik, pentsa ezazu bialdiz. Sartu soilik zure eginkizunetarako beharrezkoa bada, eta kontsultatu ezinbestekoa dena bakarrik. Ahaldela, ez partekatu informaziorik, zure lanerako ezinbestekoa bada informazioa partekatzea, eta horretarako justifikazio bat baduzu, egiaztatu badagoela arau bat hori ahalbidetzen duena, baina ez ahaztu inoiz konfidentzialtasun bete beharra duzula. Kontuz telefonoz ematen duzun informazioarekin. Zure tokitik alde egin behar baduzu, itxi edo blokeatu zure ekipoaren saioa. Ez eman inori zure pasahitzak. Maiz egiten duzu lan datu pertsonalak dituzten dokumentuekin? Orduan, ez itzazu utzi mahai gainean agerian, edo inprimagailu naiz fotokopiagailuan ahaztuak. Alde egiten duzunean, hobeda giltzapean gordetzea. Zure lanpostutik kanpora eraman beharrak dituzu? Hobeda alakorik ez egitea, baina egin behar izan ezkero, babestu itzazu segurtasun neurriren batekin, pasahitzak erabili edo zifratu. Ez bota zakarrontzira informazio pertsonala duen dokumenturik. Erabili suntxitzeko edukiontziak. Erakunde bakoitzak segurtasun prozedura espezifikoak ditu, baita datuak babesteko barne arauak ere. Begira ezazu zeintzuk diren zureak. Eskubideak. Gogoan izan, datuak babesteko araudiak aukera ematen diola interesdunari bere eskubideak baliatzeko tratamenduaren arduradunaren aurrean. Hauek dira eskubide horiek, irizpide eskubidea, zuzentzeko eskubidea, aurka egiteko eskubidea, datuak ezabatzeko eskubidea eta ahaztua izateko eskubidea, tratamendua mugatzeko eskubidea, datuak transferitzeko eskubidea eta erabaki automatizatuen xede ez izateko eskubidea. Norbaiten datuak tratatzen ari bazara eta esaten badizu bere datu pertsonalen gaineko eskubideren bat erabili nahi duela, badakizu zer egin behar duzun? Informazioa eman behar diozu eta tramitea erraztu. Ez ahaztu titularrak bere eskubideak erraz eta doan baliatzeko aukera izan behar duela eta epe barruan erantzun behar zaiola. Espero dugu eman dizugun informazio hau argia izatea eta baliagarria zure egunerokoan. Mila esker. Eta gogoan izan, datu baten atzean, zu bezalako pertsona batago.